hemen bizitzea edo merkatura? Hemen ni lugu bizilaz. Esaten deren duen Gernika iluno bat direla, iluno. Eta adibidez hemen ze bara ez dira, badaukazu produkzio bat dela No tiene Bertokoa, hemenkoa. Gernikeko injabi, eta piperra. Eta ez da erabiltzen. Injabi hau da, Gernikekoa. Eta? Hoxe da Gernikeko injabi. Da piperra hau. Hori da Hau da, zarunena. Esaten derena Gernikeko piperra eta Gernikeko izen bari. Asa berdungoa da. Hori da. Bai. Etorri bai. Pregunte be bai. Eta gero sigitzi. Hori da. Esperientzirik izteko. Esperientzirik itzi dau. Bai. Diana. Gertadeko zuen hundik ibili, Bueno, euskize gerotuko dugu eta itxuso ondora beti da hotza ba. Baina alanda guztibe euskize da, euskize galtzatu bezan izen. Hori da, zueteko euskera batu, nire zen alaba euskera batu edeko ikastolan, eta arekaz nuzen binien, saltoten dut euskera batu, baina niri eurero defendidu. Beti, zezan behar? Ni niri eurero defendidu, nire amak eta nire amamak eta danak endabena. Claro, hori ulertuten dugu, ulertu leke, lo que pasa es que desbardine dauz duzaz. Bai. Eskerrik asko. Hala. Lehen Franko sasoien galdute gozan euskeri, baina hau nik eskola gaztaura gazte guztiak euskera zeiken da. Hori da postazio goten da hori. Uni edan egiten da euskera. Bai kanpo gabe, rumanoak eta horrek kanak egiten da. Bai, hemen eskola bakar egiten euskera. Horiek barrietan ikusten da, horiek barrietan behar zuen garbetan euskera. Horrek egin beti euskera berretan. Lehen amertzan, Franko sasoien euskera egiten den bakarrik baserritara. Kaleko zenti esate bat. Asko horrenek euskera. Da, hori gaur egun ez Eta Gernikako elkarlaketari gu ez gendun, ez gu gerra osteko, hain zarrak ez gara gu. Zailo gina berrota bostian. Ponbak eta izin zan, hogeta mazazpian. Nire familia zen. Aita etortzen hona zentagita. Alba. Sufrite baina, larro ondo ibizi gara, larro ondo. Eta hemen bizitzeate edo merkatura gerturatzen Ni nazi guztiak. Ni beti erozen duzio. Bagarru. Baina, Andra gai zera guztiak. Emakumea. Gure gere zute, gure irrata, zuma da zera. Baina Andra gai, euro batea egin. Geixue. Bueno. Eta hemen bizitzeate edo merkatura gerturatzen Ni nazi guztiak. Ni beti erozen duzio. Bagarrunan laster, hasiko dira, baina hori negar ezagu bagarru. Solorako. Garezia. Garezia, merkatua izan da Baina ezin da ibitien benezatzen. Hain beste, hori bida, ordaitzen eskatzen. Zonak ez dugu erregatiatzen. Andra, bai, Andra. Andra.
zenbat euro bat banoa. Ja, baserritara zertikan zeike. Etorri, Diego! Etorri eta hobitzen zen guztia. Baina, handan gagitzera horretan. Hain zer, jolastu doanek? Bazer ez? Eta lanean... Turizina bizen arrotzek laportan. Hai? Turizun, Zua, Gernikan torri jokan munduen alpazio eta Eta zenbat ez egin lanean lanean. Ia, mazega. Eta lanean. Instituto, mazega, zehaute zan duen. Claro, cuarto, edo zan cuarto, revalida, edo preuniversitario, universidad de futuro. Eta Bai, de bierrekoa. Bierre, amase urteaz bierrien. Haun dinua bierrien. Zer, nada. Bierre, amase urteaz bierrien. Haun dinua bierrien. Zer, nada. Claro, hombre, eta religio bat. Eta datorna zoi, itotu mazan gau, ganadu ez. Horrek duzubiken, hango gainen egon dut laura zer. Eta nire egon zen donosti zuhautzen, urte bete. Hane parte zardien polizik eta ari motozten. Eta Talua, de ganado que ni fichu bizinez. Niguan katu dugu, bai, nire katu Bai, katu eta jarta, Sobra. Sobera. Bai. Eta, Mehatzi dut, zati. Sara? Nire du, Sara magia. Hombre, arrasalde, enpresa, zoinan, beste bost urte mitez, zuentzako ez da, biharrik, lanerik. Ezago lan. Guretzako ez da. Txikitan Hemen agora goizeko iruretatik, benidorrera joateko, bueltaka. Hoitxe, Eta atzenengo hori. lan egiten zoinun txikitatik edo... Bueno, ni mani bexez. Ni binaz ditxosoan, hogeta mazei urte. Orduen, gero handik jubileu gaztetxo hau, gazti hau, berrotan urte gaz, eta mira bueltaka. Hemen bizizea? Bai, garri. Bai, eta merkatura jutuzea astelenetan? Bai, buelta hori. Bai, buelta, baina ez erostea, Eta familia hemen daukazu? Bai. Bai. Ba, ondo, hemen bizizea, polita da eta... Bai, estamos zan, guztute zan. Bai. Bai, Donostia baino bezan igual, Bai. Desberdina. Desberdina, Eta... Zakit, zerbait gehiago kontatzeko horrela? Adibidez, Gernikako bombardearen gorba. Bombardeoa. No. Urte bete bombardeoa. Zemite tetxetxek ez dut, eta mazetxek. Bombardeoa eta zu gero jaio zinen? Termo. Harina, urte bete harinau. Bale, zu bakarrik urte bete. Bai, Zure ikata mazut dituzute. bai, bueno, haitek eskap, bierra, urtiboan, uten bierra, pasar, ni pasar jaio, ni jaio nintzen barrete bat. Eta uten bierretu nahi pa rasa. Bueno, ez teko zuen. Bai, orain krisiarekin eta ez daukagu zaila eukiko dugu lan aurkitzeko. Igual etorkizuna nahiko zaila, eta. Bai, bueno, deko zu salide, kampa, bai. Bai, kanporatera. Bai, urten, emisio. Bueno, ni binin nahaz, ni gotamos urte, kampa. Bai, lentzan honea etorri, eta orain hemendikan joan. Lan bila etorri.
bueno, porque me subiste el cuate de va a ser verdad. Bai. Se aún no había nada prestado. Bueno, ahí lo viste, que también es Alemania. Bai, Alemania. Gaur egun, Ingeniería. Arabia Saudí, Zuni. Bai. baita, han Dirua dagoen tokietara mugitu bat da, eta Espainian ez dago dirua. No jantaba, era niño Badrun. Ariñe. Vale, ba. Bueno, ba, mila esker, eskerrik asko. Bili. Eta orain lan egitea.